jaiona hipopresibo egiten da, ez? Jarrezen dut. Gaur egun, nik uste, hipopresibo nahi, ja gehienok, uste dut, jendeak zerbait neko ezaguna dela, baina zuen ja denbora bat dara mazu hipopresibo mundu honekin, ez? Bai, bueno, hipopresiboak ja, laroiko markadan hasizian ez da, pospartoko edo erditz ondorengo mundu hortik sortu zen, eta, bueno, hortik ja junda pixka bat edatzen. Bai. Eta, bueno, gu bai badarmako urte desente ja horrekin, ni hipopresibo munduan sartu nintzen instruktore bezala, baina gero ja gonaiz urte pila bat formatzaile bezala ere bai. Eta hor bai ikusi da, ez? Egon dela progresio bat, hobekuntza bat, naiz eta pixkate mugatua egon da noin arte, ez? Bere aplikazio esan nahi dut. Baina bai, horregia badamatza urteak, naiz eta oraindik ere ezagutzen den batez ere erditze ondorengo mundurako, edo emakumeakin lotuta okarrik egon. Baina kirolarien munduen, nik esate izut, nik 2010 urtean ezagutu nituen, orduan entrenatzaia banukan, eta arek egunero hipopresibo ariketa batzuk bialtzen, hori azkenean etxea momentuetan, osein momentuetan itzen die, eta egunero bialtzen zigun, da berak edo, Lance Armstrongek egiten baditu, zerbait jaia izango da. Bai, bueno, arek beste zerbait egiten zuen, ez da? Baita ere, beste zerbait, baita ere, baina hauek itxe zituen. Bai, egia da, bai. Eta hor egia da, txirrindula itzan oin gero eta gehiago, ohikoa da, gaur egun erabiltzen dian erropa hori egin da, nola sabela eta pustuta, ibiltzen dien arnazketan, sabeletik hartzen duten arnaza, ez? Piskat horre... Bai, bueno, hipopresiboen funtsa esateko, dago, sekretu esateko daude bi arlotan, ez? Bata da, apneak egiteak, hori bazeon bere garaian badago liburu bat hor, Hypopressive Training horre esplikatzen duena, Errusian eta entrantzen zuten apneakin. Hipopresiboak egin gabe, hipopresiboak erlazionatzen da gehiago gero, saritzak irekitze horrekin, ez da, apnean. Baina apnea egitea bakarrik, arnazik hartu gabe, korrika egitea, edo igeri egitea horreia baduzke onura batzuk. Horreia... Bai, hori ere beltzen zan. Gero ja, gehitu zanen, bakun abdominal hori, edo saritzak irekitze horrek horreia dauzkak beste onura batzuk, diala gehiago posturalak, arnazketa gaitasuna hobetzea eta bar, orduan errendindurako oso importantea da. Baina hipopresio horiek arutzago eraman dituzko indik, ez da bakarrik apnea egitea. Eta zaitzak irikitzea, postura egokitzen baldin badezu, eta giarrak edo giar muskularrak edo kate muskular horiek, kadenas muskulares horiek lan egoki jartzen badituzu, indarren transmisio hobea da, orduan rendimendu hobetzeko oso importantea da. Nesta batzuk, ez ulertu, ez? Hor, gure ikusen entzulen artean jende heldu asko dago. Jende heldu antzako balio dute hipopresio? Denetzako? Bai, hipopresioa dagoetan arazoa da, apneak egiten diala. Hain ez hitz egiten hipopresioak bera ezagutzen den bezala, Gero nik, esatizut, hori gero nik moldatu indet, nire metodo propio doketelako, baina hipopresioetan arazoa da apneak egiten diala. Eta apneak ondorio batzu dauzke, zuzenean, epe motzera dala, tensio arteriala igotzen duela. Adibidez, hipertensoa baldin bazara kontuki barretu. Hori arazoa. Bestela, edozein entzako. Bai, txikitatik, gaztentatik, edozein adinetan, inberrezuna da, moldatu intensidadea, baina hori ariketa fiziko moldatzen duzu, egokitu, baina onura oso handia ditu.